euskara praktikatzera eta hitz egitera pixkat jendearekin, ez? Jende berria ezagutzera ere etorri gara. 40 maila edo orduan batu gaituzte pixkat klaseko berdinak edo nahaztuz, ez egoteko klaseko berdinekin beti. Egin dugu gure Gasteizko euskara maila, nola ikusten dugun, ea euskara erabiltzen dugun gure bizitza orokorrean, edota lagunekin, familiarekin. Eta bigarrengoan ikasketak eta lanak nola ikusten dugu euskararekin batera. Ideia bat jarri dugu tuiteatzeko eta horrela jendea ez dena etorri, jakiteko zer egin dugun. Ondo egonda. Dena gustatu zait, bai. Lekua, dena. Formatoa ere, nahiko divertigarria edo demagun izan dela. Talde ezberdina rotatzen zoaz, ez dakizu ez zozketa egonda, ez da saluzea izan. Lehenengo hitza egiten duzuna pertsona batekin dela gerokora markatzen duen hizkuntza. Pertsona batekin igual bere egunerokoan erderaz egiten duena dena, baina zurekin euskeraz hasi da, igual gaur ezagutzu dezakezun bat ezela, igual horrekin euskeraz egingo duzu beti. Azken urte hauetan, nik konturatu naiz, kaletik euskara gehiago entzuten dela, nire adineko jendea umeak izaten badute gehiago eraiekin euskaraz hitz egiten dute, eta hori nik uste oso importantea da. Lagun inguraren euskaraz egiten dut, arduan. Gero administrazioan odendetan saiatzen naiz, hasten naiz euskeraz, lehengoan medikuan haste zara euskeraz, eta euskeraz eta bai mesedez. Ez nuke hautatuko denda bat euskeraz egiten dutelako, baina denda batera banoa eta esaten badiet kaixo edo agur, eta markatzen badute hola bat edo adios bat, horra baien naiz bueltatuko. Sartzea eta hola, ¿cómo estás? Esan beharrean izatea, kaixo, zer moduz eguna edo polita izango zen. Kulturalki oso importantea da, hemen bizi bazara. Saiatu behar garela, agian euskaraz hitz egiten gehiago. Gure hizkuntza delako eta gustatzen zaigulako, betidanik hitz egin dugu ikastolan, zergatik ez kanpoan. Euskarak abantailak ematen dizkigu bestelako hizkuntzak ere ikasteko. Gurea da eta desberdina da, desberdintzen gaitu. Niri euskara adibidez asko gustatzen zait, gustatuko litzaidake euskara gehiago egotea. Gure hizkuntza delako, dakigulako eta bestela galduko delako, praktikatu behar delako.